Bedeinkatua zu, emakumeen artean, bedeinkatua zure semea zuk zure fruituz bihurtzen diguzue bakaldua, negarrez diren denentzat zabaltzen duzu zerua. Bedeinkatua zu, emakumeen artean, da bedeinkatua zure semea Egiaren hitza entzun arazi digunari, osasunaren berri ona jakin arazi digunari, aintza eta ospe ari. Bedeinkatua zu baita, Kristorengan bedeinkatu gaituzu eta. Goratu dezagun Jaungoikoaren errukia, Maria Graziaz bete duen errukia. Goratu dezagun Maria, hitzaren zerbitzaria. Senide maiteok, 9. 7. egunak Jainkoarekiko harremana berritzera ekarri gaitu. Berri ona bizitzeko, Jainkoarekiko harremana landu behar da. Baina nola landu Jainkoarekiko harremana? Hasteko, espiritu bizitza, barruko lana, sakondu beharra daukagu. Gorputzaren osasuna zaintzen ikasi dugun bezala, barrua zaintzen, espiritua zaintzen ikasi beharra daukagu. Otoitzik gabe esate baterako ez dugu espiritua indartuko. Horretarako nolabaiteko basamortua, isiltasuna, bakardadea, barneraldia behar da. Maitasunaren ordua da. Maria bere barrura sartuta Jainkoaren gauzak hausnartzen ikusten dugu. Berri onaren poza gozatzen du bere bihotzean. Maria da barne lanerako eredua. Berak erakutsiko digu barrutik bizitzen, Jainkoagandik bizitzen. Egigun kantu. Ona mirabe, uzti zabala, gerta bekizu, esan bezala. Doatzuz zintzo bizi direna, jaunaren legean dabiltzana. Bedeinkatua zu jauna, erakusten izuk ezagia. Zuk ezarrietan izango dut nere atsegina, ez ditut ahtuko zure hitza. Irekitzazu nere begia, ikus ditzala zure legearen bidania. Arrotz nabil lurrean, ez ezkutan eri zure agindua. Argi nazaztu zure legea bete dezala, mioz ez borde dezala. Urrundu nere begio kuskeria ikustetik, emaidazu bizia zure bidetik. Bete
aitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizakietan, gizakietan, amen. Ona diare, guztiz zabala, eta bekizu, esan bezala. Maria hato, zartigatua, salbatzera, zure semea, Kristoren gana, zuzentzera. Bai maite dudala jauna zure legea, hori da egun osoan nere gogo irauzea. Zure aginduak etxaien aldean zurra begin, beti baitauzkat berekin. Zur naiz nere irakasle guztien aldean, zuko txeginak irauzen bai ditut barnean. Nere zena agurea baino handiago, zure arauak betetzen ditut halako. Zuk erabakitik ez naiz aierten, zuk behin nauzu irakaste. Zurretaz naiz zure arauengatik, nire barrulo horruko dut horregatik. Argi da zure izan ere oinentzako, argitasuna nere bideentzako. Oiukanago gizu, salbanazaztu, zuko txeginak orteko ditu. Bake handia, zure legea maite dutenentzat, bat ere oztoporik ez da haientzat. Bizi badina bizitzu goresteko, izan bekizki zure erabakiak otan laguntzeko. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizakietan, gizakietan, amen. Agia hatoz, zartigatua, salbatzera, zure semea, Kristoren gana, zuzentzera. San Lukasen evangeliotik. Aingeruek zerura alde egin zutenean, artzainek ziotxaten elkarri. Goazen Belenera, jaunak adierazi digun gertakari hori ikustera. Joan ziren lasterka, eta han aurkitu zituzten Maria, Jose eta jaioberria askan etzana. Ikusi zutenean,
haurtxo hartaz esan zitzaiena kontatu zuten. Artzainek esandakoa entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren. Maria berriz, gertakari guztiok gogoan hartzen zituen bere barruan hausnartuz. Jaunak esana. Evangelioa bizi eta iragarri nahi duenak lege nagusi bat darama ardatz. Jainkoarekiko harremana. Era batera edo bestera zehaz daiteke lege hori. Betidanik erabili izan da olako esaldi hau. Egintzan kontemplalari izan. Ara, kontemplalariei esan behar zaie, otoitza bitarteko hutsa dela, ez helburua. Eta egin dabiltzanei esan behar zaie, egintza federako, esperantzarako eta maitasunerako bitarteko hutsa dela, eta ez helburua. Esamolde bat erabili edo bestea erabili, hau da kontua. Denetan, otoitzean edo egintzan, kontemplazioan edo evangelizazioan, lehentasuna, fedeak, esperantzak eta maitasunak daukate. Jesuitek diote, Sarinaziok, etzuela nahi Jesunitek egunean ordu bete baino otoitz gehiago egitea. Nahi zuena zela gauza guztietan, asmo zuzenez, jangoikoarekin bat eginda bizitzea. Baina egia handia da, jainkoarekiko intimitateari bere denbora ematen ez bazaio, nekez bizi daitekeela evangelizazioa modu egokian. Jesusek berak ere, bere aita maitearekin egoteko une bereziak gordetzen zituen, bai goizean, bai ilunabarrean. Eta evangelariek kontatzen digutenez, gure aita otoitza eman zigunean, misio maitasuna erakutsi zigun, eta honela otoitz egiten erakutsi. Gure aita, gauza guztien sortzailea, erakus iezaiozu munduari nortzaren. Jainko onbera eta leiala, zure erreinua ezarri nahi duzuna. Emaguzu aita, zure espiritua. Zuk eman diguzun eginkizuna bete dezagun. Amen, amen. Otzaren pozez daukak nere barruna. Jainkoa baita nere salabeka, ikusi baikut bigabe horren ez ere zasuna. Doak zu deituko naute gaurdanik izan diguztie, handiak egin bai dizkita alguztiduna. Santua da marek ezena, eta egenukiak izatez izati, beturriote geniara. Bere besoaren indarra erabili du,
Ondasunez bete ditu goze zeudeno, eta eskutzik bidali asko zutena. Bere gainartu du Israel bere goroia, edukiako gora zaiora. Gure gurasoei alazien izemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. Aitza aitari eta zeneari, eta Espiritu Santuari, hasieran zen bezala, orain eta beti, gizatietan, Senideok, zazpigarren egun honetan, otoitze egin behar dugu gizon emakume guztien alde. Jaunaren presentzia eskatu behar dugu pobreentzat eta jainkoarekiko harremana berritzeko bihotza bededurentzat. Bihotz berritzeko adore handia eskatuz, esanez. Jauna, emaguzu barrotik bizitzea. Jauna, emaguzu barrutik bizitzea. Jauna, zure harremanean bizitzea eman diguzu, beti zure presentziaz goza dezagun. Ez dezagula ahaztu beste gauza guztiak harreman hori bizitzeko direla. Emaguzu barne lanerako argitasuna. Kristau guztiontzat barruko bizia eskatuz, esaten dizugu. Jauna, emaguzu barrutik bizitzea. Jauna, zure hitzaren eta misterioaren inguruan biltzen diren kristau taldeentzat egiten dizugu otoitz. Janaritu dezatela beren fede bizitza. Indartu dezatela zurekiko harremana. Jauna, kristau taldeentzat berri honaren eragina eskatuz, esaten dizugu. Jauna, emaguzu barrutik bizitzea. Jauna, gizartearen onerako borondatez lanean saiatzen diren gizon eta emakumeen alde egiten dizugu otoitz. Emaiezu gizarteko behartsuenei laguntzeko arnasa, guztien mesedea bila dezatela. Gizarte zerbitzaientzat animoa eskatuz, esaten dizugu. Jauna, emaguzu barrutik bizitzea. Jauna, Mariak zure misterioak bere bihotzean gorde eta hausnartzen zituen. Guk sufritzen ari direnen zori iluna gordetzen dugu bihotzean. Batez ere, Ukraina edo Palestina dauzkagu gogoan. Jauna, sufritzen dutenentzat bizia eskatuz, esaten dizugu. Jauna, emaguzu barrutik bizitzea. Jauna, atergabe zaintzen gaituzu zure ardura maitalez. Gu berriz askotan zure gandik urruntzen gara. Zaude beti gurekin, gu zurekin egun gaitezen. Emaguzu zu maitatzeko eta zu zerbitzatzeko espiritu saiatua. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcemo, espes nostra salve. A te clamamos, Jesús Filii, a te suspiramos, y en mente sempre
Otoiz gure alde, jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren aginduak Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen.